Egun hon, ongi etorri danoi, eta, bertso saio bat egin beharrean, lehenengo egingo dugu ikusi gehitu programa honetan, egin dugun azterketan ondorioz urten dauen emaitzak. Eta horretarako, igoko daue, bai Mikel Urdangarin Aize Aekako aholkularia, Ricardo Lamadrid Lanekiko elkarteko presidentia, eta Fermin Lazkano izango da IMH-ko langilea eta indauena datu guzti horreik kudeatu. Beraz, eurak erakutsiko digute ikastetxe guztiak edo parte hartu duzuen ikastetxe guztien emaitza. Gipuzkoan indan azterketa horren emaitza. Eta hori, aurretik esan behar da eta eskertu behar da, bai zuzendariak, bai ikastetxea, bai ikasliak eta bai tutoriak eta egin duten alegina datu guzti honek jasotzeko. Zein da datu aipagarriena? Fanzan urteko dobleak erantzun dauela, ikasle kopuru doblea erantzun dauela. Fanzan urtean 700 izen bazien, aurten izen dia 1400 da piku. Beraz, Mikel, pasatu holtzara eta hasi zure kantu botatzen. Besterik gabe, gauza batzuk aurreratu dituzte eta ekingo diogu lehenengo saioari. Lanbide Heziketaren lantokiko prestakuntza euskaraz. Nire ondoan, Ricardo Lamadrid Intxaurraga, Lanekiko presidentea eta Aretxabaletako lanbide eskolako zuzendaria. Gure ustez, Lanekik proiektu honetan pisu handia hartu du eta etorkizunean ere pisu handia izango du. Beste alde batetik, Fermin Lazkano Perez, Asmaolako zuzendaria eta IMH-ko langilea, eta neroni Mikel Urdangarin Montero, Aize Aekako teknikaria. 3 eragileok, Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzarekin, Ikaslan, Etel, Aize Izea, ikastolen elkartea, eta Gipuzkoako 39 ikastetxeen laguntzarekin, egin dugu gehitu 2014 ikerketa. Eskerrik asko guztiei. Gaur, guretzat, egun garrantzitsua da. 2009an hasi ginen Oarsoaldean, Oarsoaldea Garapen Agentziarekin, Don Boskorekin, praktiken kontu hau lantzen, eta nik uste dut, nire hone bintzat ez nuen zaila egiten zitzaien irudikatzea olako areto bat, horren beste jende elkartuta praktiken inguruan hausnartzeko eta proposamenak egiteko. Horregatik, animatzen zaituztegu parte hartzera, gaur jasoko dugun guztia gehitu 2014 txostenari gehitu egingo zaio, erantxe egingo zaio, eta banatu egingo zaie eragilei. Gure asmoa da, hor dagoen guzti horrekin, nor bere aldetik, bere ikuspegitikan, pausoak emal alizatea. Tarte honek 4 zati izango ditu. Lehenengoa, gehitu proiektuaren emaitzak, oain esplikatu dituztenak, bigarrena, eragileen iritzi batzuk jasoko ditugu, erronda bat izango da, bertso saioa, eta gero hausnarketa taldeetara pasako gara. Kafea eskuan, hartu kafea eta aruntza joan izango gara. Eta ondoren lantaldeetan landutakoa bertan aurkeztuko du. Besterik gabe, hitza emango diot, Ricardo Lamadrid Intxaurragari. Eskerrik asko, Mikel. Ni Ricardo Lamadrid naz, Aretxabaleta lanbide eskolatik, eta Lanekiko lehendakaria. Ea labur-labur hau asaltzea dukadan, nahiko zaila baita jakinbaiko lan guztia labur bildutzea. Jakinbaiko lana batez ere da lanbide heziketarako euskarako materiala sortzea. Horretarako badaukagu web horri bat, baliabide bezala, eta web horri horretan erabiltzaile guztiek daukate eskuragarri material guztia, itzulitako eta sortutako material guztia. Horretaz aparte, esan beharra dago oso garrantzitsua dela lanekin bertan, irakasleak egiten duten lana, eta lan sarean lan egiten dutela. Eta hori ere lortzea da asmoa enpresekin egitea, lan sare horiek sortzea. Lan honetarako, jakinbaiko lan honetarako argi dago kriston diru laguntza bat direla, aurrekontu garrantzitsua dago,
eta horretarako babesleak eta kolaboratzailea behar dira, eta aipatuko nituzke batzuk, gehienak, alde batetik da Eusko Jaurlaritza, Lanbide Heziketako sailburuordetza, beste alde batetik da Gipuzkoako Foru Aldundia, gero bestaletik ere badago Buruntxaldeako eta Debagoienako mankomunitateak, horiek ere laguntzen dutela, eta gero, hauneko esanguratsua da, enpresa biz hartu direla, alde batetik Irizar eta beste batetik Kanpo. Eta asmoa da, enpresekin ere lotura hori lantzea eta jorratzea. Zein da lanekiko konpromisua edo erronka? Alde batetik da Euskara, Lanbide Heziketa eta enpresa hori hirukote hori indartzea eta sustatzea eta bultzatzea. Hori da erronka. Hori lortzeko argi dagoena da proiektu berriak eta berritzaileak behar direla eta material berriak sortu. Nahiko zaila da, badakik guri etengabeko lana dela, baina, horretan gaude. Eta nola ez dakit arraun mundu ezagutzen duzuen, baina, hau aipatzea tokatzen zait, guk urrutira itsaslerroa biztan dugu. Hau da, estropada baten ere irteran dauden traineruak ere badute urrunean, itsaslerroan badute balizak. Guretzako balizak dire gaur egun euskara eta berrikuntza. Orduen, norabidea markauta dago, beraz, jarraitzea besterik ez dago. Eta hau da, labur bilduz, lanekiren erroketako bat. Bale? Eskerrik asko. Da hitza pasoko diote Fermineri. Ipinin behar dugu lehenengo aurkezpena, Probatzeko da, ez gara, naiz ondorioetara abiatuko, ondorio batzuk badituzue hor banatu zaizuen karpetan, behaz hori irakurri eta ez dut gehi hortaz esango, gehien bat jungo naiz askoz diapositiba gehiago eta askoz datu gehiago dago, baina batzuk nabarmenduko ditut zuek ikusteko nundik urten diren ondorio horiek. Zei bide erabili dugun ondorio horietara iristeko. Behaz, piskat deskriptibo izango da, egin dugun azterketaen deskripzio bat egingo dut. Lurraldeka lehen aipatu den datua 1.457 edo ikasle Gipuzkoakoa dira, guztira 2.200 piku ikasleen erantzunan jaso ditugu. Lurraldeka horrela dago banatuta, Gipuzkoakoa oso ondo edatuta dago lurraldean, herri gehienetako ikastetxeek parte hartu dute, Araban 86 kenduta Laudiokoa direnak beste guztiak Gasteizkoak dira, eta Bizkaikoak Bizkaia Euskalduneko datua dira. Dira Jurreta, Durango, Markina eta Txorierriko, Derioko Txorierri eskolako datuak. Ez dago Bizkai erdaldunaren daturik inkesta. Hemendik aurrera jungo diren datuak Gipuzkoakoa dira. Landu dugu Gipuzkoa sakon, beste herrialdeak badaude landuta, baina ez ditut aurkeztuko, pixkat lan gehiago behar dugulako euren gainean egin, Bizkaikoak ere esanguratxo egiak ez direlako lurralde osoari dagokionez, eta Arabakoak ikusiko zuen bukaeran nabarmena direla eta ez da asko esplikatu behar. Baina, banan-banan jungo direnak Gipuzkoakoa dira. Ereduari dagokionez, hau ja dinotzuak Gipuzkoa dela hemendik aurrera, puskat gaindimensionatuta dago D eredukoa. Egia da, gutxiago dira D eredukoa, baina oso gaizki banatuta dago familia, profesional, eskolen arabera. Eskola batzuk zieroa eredukoa dira, beste eskola batzuk ziero D eredukoa dira, familia batzuk oso D eredukoa dira, beste familia profesional batzuk oso A eredukoa dira. Jaso ditugun datuak, puskat D ereduaren aldeko joera daukate, berez beharko lukeena baino. Baina erdiak gutxi gora D eredukoa dira,
eta besteak beste ereduetakoak. Eleanitza oso gutxi, jende gutxi dagoelako eredu horretan eta bar, baina, hoxe da banaketa. Generoari dagokionez ere, berdin gertatzen da. Badira familia profesional batzuk oso mutilen aldekuak eta beste batzuk oso emakumezkoen aldekuak. Horrek ere eragiten du pixka bat ez oso orekatua izatea, pixkat gaindimensionatuta dago gizonezkoen mutilen zenbakia. Gipuzkoan mutilak gutxiago dira, neskak gehiago dira, baina jaso ditugun inkestetan ez da oso orekatua gertatzen, pixkat gehiago mutilen aldeko joeria dago. Nola jasoak izan diren enpresan, lehenengo kontaktua jundirenean aurkeztera eta ikasleak, gaztelania izan da nagusi, baina gaztelania eta euskera berdin xamar daude. Badira batzuk euskaraz eta erderaz, batzuetan pertsona bat baino gehiago izaten dalako harreragilea, egoten dira bi, hor nahaztu egiten da puxka bat, baina buruz-buruko harremana normalian hizkuntza bat hartzen da, eta hori da zaintzen dana, hor ikusten da, edo erdara, edo gaztelera, edo euskera hartzen dela, 40 inguruan bakoitzian. Hala ere, galdetu dugu, ez dugu erakusten hemen, galdetu dugu harreragileen hizkuntza ezagutza, badakigu harreragileen artean Gipuzkoan 70% euskalduna direla. 17 euskalduna direla. Baina badira, datu bat ematearren, 200 ikasle D eredukoak direnak eta harreragilea euskalduna eukidutenak gazteleraz aritu direnak. Piskat esanguratxoa da. Badaude olako datu asko, ez ditudanak hemen azalduko, astirik ez dugulako, baina hori piskat aipatzen dut esanguratxoa izan daitekeelako. Instruktorea da praktika guztietan zehar nolabait enpresarekiko ikasleak duen lotura, harreman pertsonala da ere, eta hor nabarmentzen da, hizkuntza bat ala beste hartzen dela nagusiki, badira testu inguruen arabera, praktiketan zehar, jende gehiago sartzen da, eta nahaztu egiten da, baina batez ere erderaz egiten da, eta euskeraz ere desente egiten da. 140 dira, erderaz ari direnak, 115 euskeraz ari direnak. Harreran izan den, pixkat, maila baino pixkat beherago egiten du. Lehen 40 esan, oain ja 105 galdu da instruktorearekin. Horre ez du galdetu instruktorearen hizkuntzaren ezagutza, iaz galdetu genduen, eta horre asko eta asko euskalduna dira, naiz eta euskaldunak izan, eta D eredukoak izan ikasleak horre desente ikasleek erderaz jarduten du harreman horretan. Jakina, denok pentsatuko dugu, hor dagoela jarduera profesionalaren gaia, hizkera teknikoa, gauza horiek, eta euskalduna izatea ez du esan nahi, euskaldun teknikoki alfabetatua izatea, eta hor badira gora gara batzuk, eragiten da benak, pixkat, bera egitea portzentaia. Lankideekin, pertsona gehiago sartzen da harremanean, beraz, estatistikoki, normalagoa da, euskalduna erdaldunak nahastea. Eta orduan berriz ere, behera egiten du euskarazko erabileraren zifra, erderazkoa jarraitzen du hirutik batek erdeaz batez ere egiten, euskaraz batez ere 27, antzean ere. Baina biak jaisten dira, nahaztu egiten dira hizkuntzak, baina erabat erderaz edo erabat euskaraz ere hirutik batek egiten du. Gero ikusiko du ereduekin eta zer ikusi daukan edo ez daukan. Laneko dokumentazioa bete, 5 batek betetzen du ia dana euskeraz. Iaz ere antzeko datu bat urten zen, ez dira askoz gehiago dokumentazio guztia euskeraz dauzkaten enpresak. Ez dira askoz gehiago. Baina 5 batek behintzat euskeraz egiten ditu betekizunak idatziz. Erdiak erderaz eta beste batzuk nahaztu egiten dute. Galdetu dugu norbeak gai sentitzen den euskeraz lan egiteko. Eta erantzun digute 84ak baietz gai dela euskeraz egiteko. Baina gero galdetu dugu gogorik duen euskeraz lan egiteko eta jaitsi egiten da hor
zifra, eta baietz esaten dozku eguneko 55. 85-etik 55 jaisten da gogoa. Beste galdera ez dakit berdin zait oso korapilotxua da interpretatzen. Eta ikasles batzuk interpretatzen modu batez, beste batzuk, beste batez. Baina bi muturrak, baietz, ala ezetz, nabarmena dira, eta badira ezetz, eguneko 11 Gipuzkoan esaten digutenak gai ez direnak. Nahi ez dutela, nahi. Bueno, hau da laburpen bat, orain artean ikusi dugunarena, osatuago, zela juten dan joeria. Arrea, haoz, euskeaz, ekitaldi bat besterik ez da, 10 minutukua, ordu erdikua ez da gehiago, eta formala da, eta horretan, jende gehiago zaintzen du hizkuntzarena eta eguneko 100 egiten dugu euskeraz. Instruktorearekin egunerokotasunean sartzen den harreman bada, bizpahiru hilabetez irauten duena, eta horrereia higadura txiki bat gertatzen da. Lankideekin, jende gehiago, erdalduna topatzia tartean eta errazagoa denez, bera jaisten da, eta azkenean lauti batek egiten du baita be euskeraz lankideekin. Hor goian agertzen den zifra eguneko 76.000 da batez be euskeraz egiten duela. Gure hizkera honetan esaten du euskeraz dihar duela. Eta ikusten dugunean eguneko 25-etik behera gure hizkera, ahozko hizkera eta gure analizian agertzen da erderaz ari dela nagusiki, erderaz ari dela. Bezero hornitzaileekin, horrek balio txikiagoa dauka, denak ez direlako bezero hornitzaileekin harremanetan jartzen, baina jartzen direnetatik 10-etik batek puska gehiago egiten du euskeraz. Jakina bezero hornitzaileak nungoa diren auskalo eta jun jakitea. Normala eman dezake. Laneko dokumentazioa ziero euskeaz egon esaten dabe 5-etik batek aurkitzen duela eta antzeko zifra da betetzen dabena. Gogua eguneko 84 dauka, gai dela esaten du eguneko 84ak, gogua eguneko 55. Puskat hortik ateatzen dira konklusioetako batzuk. Oa ikusiko itxu, harreman pare bat, hiru ez dakizen badauden, gehiago, askoz gehiago daukagu, eta erlazionatu dugu eredua eta estrukturarekin egiten den hizkuntza. Berez, ez da nabarmentzen hemen asko, baina grisez agertzen diren bizutabe hauek dira pixkat nabarmenenak, eta gorriz agertzen diren zenbakia dira proportzionalki beharko luketenak. Bi aldagaiak independenteak balira. Zelan ikusten da, hemen esate bateako oso berdintxua dela, beraz, ez dauka ereduak arlo horretan eragini, baina muturretan badu. Eta orduan, de eredukoak euskaz egiten du da askoz gehiago proportzionalki beharko luketena baino, beraz, eragina du. De ereduko ikasleek euskaz egiten dutenean eta instruktorea egiten dutenean, edo da instruktorea baloratu dula euskaldunak eta horti datozela, edo ikasleak bera darama jarrera bat eta eragiten du instruktorea erakartzen dau, hor korrelazioa da, kausalitatea ez da agertzen, hori importantea da adieraztea, kausalitatea beste batzu izan daitezke, eta baita ere on daitezkela beste aldagai latente batzu, baina bai agertzen da, de eredukoek joera handia dakatela euskaz egiteko, eta beste ereduetako galdiz erdaraz egiteko. Orduan, badirudi zerbait hor badagoela. Beste erlazio bat, nahia eta eredua. Galdetu diogu gure buruari, zeintzuk nahi duten euskaz lan egin. Eta hor berriz gertatzen da, D ereduko eta A eredukoen arteko aldea eta erlazioa handia dagoela. Berez, hemen fijatu beharra dago. Baina nabarmena da, osea, datuak, estatistiko hauek dira, adierazten dutenak sekulako harremana dagoela, D eredukoek askoz gehiago esaten du gogoa dakala A ereduko epaino. Proportzionalki gogoa adierazi beharko luketen A ereduan 276 dira eta adierazi digutena 155 dira. Alderantziz gertatzen da D ereduan
400 inguru beharko luketela proporzionalki adierazi, eta 556 dira adierazten dutena. Beraz, D ereduen ikasteak eragiten dau gogo bat behintzat lan egiteko. Bueno, esaten dugu hola, zientifikoki izan da, esan lehike, bai, baina eske D ereduan daude, berez familia euskaren aldeko gogo bat adierazi lehenago, eta kausalitatea ez da narremena, baina, bueno, deskritiboki eta ahoz berbaiteko behintzat D eredukoek esan daiteke euskaraz lan egiteko gogo gehiago adierazten dutela, A ereduen ikasten dutenen baino. Horietana ere bildu indugu grafiko simple batean, marra gorrixean dira gazteleraz jarduten dutenak, marra urdinean batez ere ia eguneko unean euskeraz jarduten dutenak, eta inguru bakoitzean, harreran, tutorearekin, lankideekin, bezer hornitzaileekin, eta laneko dokumentazioa betez. Beraz, antzean doaz beti puxka beherago euskarazkoa, baina bai bezer hornitzaileekin, bai laneko dokumentazioan gaian, idatzizko jardueretan, ziero gora juten da erdararen joeria. Goiko bi marra dira, zeintzuk gai ikusten diren, 185 eta behian zeintzuk gogoa adierazten duten euskaraz lan egiteko. Baina ikusten da euskaraz gogoa daukatela 55 horiek eta inoiz ez da iristen jarduera gogoa adierazten duten horraino. Gero, hain dugu zenbat lagun sartu eta urten eta dana euskera zein daben, edo sartu eta urten eta dana erdera zein daben, testu inguru guztietan, banan-banan. Urdinez dira batez besteak, inkesta guztiarenak, eta gorriz D eredukoa dira. Beraz, D eredukoak ez direnak urdinetik behera daude beti, ze urdina batez bestea da. Baina ikusten da, instruktorearekin, lankideekin, bezer hornitzaileekin, eta idazkiak euskaraz bete, D eredukoak 14 direla, 10,5. Eta beste eredukoak, batez bestea, 8 baldin bada, dabiz 5, 3 tarte horretan. Oso gutxi dira guztia euskaraz egin dabenak. Beste muturrean, gazteleraz, sartu, instruktorearekin, dokumentazioa, lankideekin, dana erdera zein dabenak, 4 bat dira. Eta D eredukoak ordea, 10 bat bestirik ez dira, dana erdera zein dabenak. Horre ere, ikusten da, ereduak baduela zerbait. Baina, esanguratsua da, Gipuzkoako lurralde honetan, dauden inguru desiente euskaldunean, 4 batek dana erdera zein duela. Sartu da enpresan eta urten dauen enpresa euskera ia erabili gabe. Horratea dugu D eredua eta gaitasuna D eredukoak eta ze joera eta ikusi dugu lehen 84 direla gai beren burua ikusten duten lan egiteko, D eredukoa 194 dira, praktikamente dana dira gai ikusten duten beren buruan lan egiteko. Eta gogoa 4 adierazten duela, igadura ere dago tarte horretan. Ez da bestean dagoen bezain handixea, baina badago igadura bat. Ni uste dute zer pentsaturik ematen duela. Bueno, hau pare bat diapositiba beste lurraldeekin konparazio bat eta egiteko. Jakina, ereduen Bizkaiko aldea, alde euskalduna denez, D ereduko joera dago, Gipuzkoen oso antzeko datua da, Araban danak gaztelerazko A eredukoa dira. Eta eragina hemen ikusten da, marra gehiegi dago urruinetik ikusteko, baina ikusten da, denetan Gipuzkoan dagola euskaren aldeko joera handiagoa, erabilera handiagoa, Bizkaian asko hurbiltzen dela, naiz eta ez da iristen, baina hartzen badira Artibai eta Durangaldeko atala, eta kentzen bada Txorierriko, Derioko eta inguru hori, asko hurbiltzen da Gipuzkoara. Baina, bueno, ez da oso urriti ere. Aldiz, Arabak botatzen ditu zenbakiak bera. Orduan,
hor dauzkazue konklusioak, horrez agertzen ez den bat eta ni isildu nahi ez duna, orain arte tema deskriptiboa, hau dira datuak, zuen lana da eta eskartuko genduke gaina hortako egin dugu jende askoren zer egiten dugun honekin, zer neurri hartu leiken edo zela aldarazi alditugun zenbaki hauek oberuntz, baina nik esango nuke ikusten direla nolabait bi biotopo inguru euskalduna, Gipuzkoa, Bizkaia euskaldun inguru hori, eta biotopo erdalduna, Arabako biotopo erdalduna. Jakina, kausalidade ez dago D ereduak, seguruenik D eredua edo A eredua, nahiz eta zerbait egongo den euskaren erabileran. Baina pertsona dagoen biotopoan zerbait baldin badago da eragile bat alda dezakeena biotopo eta gogoa da. Eta bai badagoela errelazio bat ze eredutan dagoen ikaslea eta ze gogoa adierazten duen gero jarduteko. Eta ni uste gogoaren gaia dela klabeetako bat, hemendik ateratzen den klabeetako bat, eta arauak eta bar garbi ikusten da nolabait horren aldeko, D ereduaren aldeko lanak eragin dezakela gogo bat, gero horrek bere eragina izango duena. Beraz, lan handia egongo litzateke bilatzen zeintzu diren eragile kausalak, baina niretzako garbi xamar da bat gogoa dela, eta gogoa eraginda daola ze eskola ingurutan ibilidan, ze eredutan ibilidan. Orduan, ni uste dut badagola lanik, lanbideziketan behintzat, ereduen egitura hori aldarazteko eta bizkor. Gero, enpresetan horiek egin gute berena, enpresetan egin beharko da bere lana ere, norbeak enpresetik, bertatik, instituzioetatik, giza eragileen gandik, baina gogo horretan eta ereduak duen erlazioan uste dut garbi xamar ateatzen dela, iaz ateazan, aurten ateatzen da, eta nire kasuan behintzat egin ditu beste bizpairu azterketa, kasura ez datozenak, pare bat herritan gazteen artean, eta berdin ateatzen da. Erlazio oso handia dago, ze eredutan ikasi duen gazteak, eta zer nolako jarrera duen gero gizartean euskararen erabilerari dagokionez. Besterik ez, zuen txanda da, oso gustu hartuko dituz, zuen hausnarketak, zuen gogoetak, eta honekin zer egin, ateako bagendu pare bat gauza garbi denon artean, ni uste dut denen mesegarra izango litzateke. Eskerrik asko. Eskerrik asko.